askotxo dauz. Aspaldi baten Edward Nortoni egin dutzen, ahotsa jartzearena eta bar, eta bere fisikoa eta nire ahotsa nik uste du nahiko ondo geratu zirela. Bestalde eta klasiko bat aipatzearren Peter O'Toole gaztetan egin zituen pelikuletan, nahiko ondo, edo Jack Lemmon be, Días de Vino y Rosa zen, nahiko gustora egin dituen bai. Lehen aipatu dudan Días de Vino y Rosas, nahiko pelikula gogorra da, uste otor Jack Lemmonek bere goia jozuela, nahiko zaila izen zen, nahiko neketzuaz, berak alkoholiko baten papela egiten dau, delirium tremensak jota, lantzin behin eta bar, nahiko gogorra izen zen, oiuka eta auspoka eta ibili bierra, baina era berien, bere beheraldizetan eta bar, uste nahiko ondo geratu zala, eta nitzako be nahiko, gustora geratzeko modukoa. Nik uste dut, berez, bikoizterakoan igerri iken dela, benetazko aktoriekin neiniko proiektuek telebizterako izen batez bezinerako zaindu hauek eta die. Da orduen bikoizketari be horre lagundu ikotza. Nik uste dut, bikoizle batentzat produkturik atseginenak pelikulak diela, aktoriekin, baina egize da, azken aldizen, marrazki biziduneko somaila altue lortu da biela, badakizu oin sistema aldrebezkoa zeiken da biela, lehenengo abotza jarri eta gero ganien dibujuek, orduen, marrazki bizidunek emoten dabe, marrazkizek eurek berbaiken da biela, ze oso sinkronia zehatza lortzen dabe. Dalde horretatik, azken urtietan marrazki bizidunepe nahiko atseginek die, eta dokumentalak zer esan gutzu, National Geographic edo BBC eginiko dokumentalak suertetan dienien, bikoizketa aldetik, ez die berez, esan gutzut, bete-garrizie, baina gustora itxekuek, eta asko ikestekoek, hori be kontu neukiteko da. Gogoen dago nik 86-en, ni edertraken nengoela, bikoizle moduen, beste barik, lantzin behin egiten ebazen olako gauzatxo batzuk, papel laburrek eta luzemetraietan, edo laburmetrai baten, eta Goenkaleko produktoro bat etorrizetan, personaje barrizek sartzeko asmotan nahi bitxela, orduen Goenkalek urte biko ibilbide euken bakarrik, orduen nitzako pizkat aukera gatsa edo zaila izen zanz, erabaki inbirri izen eban Goenkalen jarraitu, edo nire enpresan jarraitu, bazkide nintzen, enpresako bazkide, hasiera baten enpresan jarraitzi erabakin eban, ze enpresie jakilikoloaz izan da, uste izen eban laguntzi toketan jatala, gero 97 urrengo urtien enpresatik aldein eban, da orduen suerti eukin eban, da Goenkalen sartu nintzen, personaje fijo moduen, da 14 urte bete ditutan, orduen hoxe izan Goenkaleko kontuen astapena edo. Enaban bikoizketa itxi, da egun askotan, Goenkalet Donostian Miramonen grabetan zan, doblajerik gitxina Bilbon iken eban orduen, niritu gauz eta A8 autopistie, benetan ezautzie, goiki bera eta zehaz mehatz. Urtien 50.000 kilometro ikie togauz jatan, hainbat urtetan, eta batzutan arrisku garzi behi izen da, estresanti bebai, baina, diru aldetik, zeo zertxo poltsikoratzi tokauz jatan. Gero Goenkale amaitu da, eta orduen tranquiltxo bizinaz, hori poltsiko aldetik, pizkate, makaltxo bebai. Bikoizketaren egoera aspalditik gainbera dator, estatu mailan, pizkator beste arlo askotan antza globalizazio hori, heldu da globalizazioa eta nodakigu zerrekarri dauen, baldintzak eta soldatak eta alako tabula rasa moduko bat eikie eta askoz diru gitxio baitik derrigorrez eta ezin bestien bierra inbierri izetie. Gero gainbera horrek alako areagotze prozesu bat bizi izen dugu azken urtietan, kate pribatuek ugaritu egin zinien, Antena 3 da Telecincoaz eta uste izen zan hori, aukera handiz izango zala, bikoizketa aldetik langileo eta izeteko alderantziz gertau zan, danok dakigulez, eta gero esan dudan moduen, azken urte biten edo krisisie dela, edo larri aldi hau dela eta
ez dakit, katiek, ETV barne, nik gehiena euskaraz egin dutenez, ETV berape, diru gitxi haudeko, eta ez dakit, gero pizkat kezkagarri da, bikoizketie berape, pizkat kezkan edo zalantzan jartzen hasi dila bate batzuk, inglesa ikesteko eragozpena dela, eta holako gauza gehitzen dira, horretan ikuste dut kanpora behitzi, baina ez daukagule, ikusiz bikoizketiek hainbat eta hainbat herrialdetan ez dauela inondik ere ez dakit oztopatu inglesaren ikaspena edo, eta batez be iparraldien, Suezia eta Noruegan eta ikusti besteik ez dauzelan barrido bultzatzen hasi dien bikoizketie, ikusi da bielako 40 urtetik berako gaztiek danak inglesez egiten hasi dilako, eta euren berezko hizkuntza dana galtzen hasi dila. Eta hor, hainbat eta hainbat eztabaida dauz hor da, kezkagarri da, arlo askotatik bikoizketaren etorkizune edo, nik hor pizkat diar moduko bat egingo nuke, jaun Andreok, bikoizketie batez be euskeriei, mesede handize egin jotza eta egin gotza hemendik aurrera be, orduen pizkat lagundu daigun. Benetan, aukera atsegine da, berez, dakizuen lez, bierra lortzie hori pizkat egiz esan, pentsetako moduko edaz, aukera profesionalak urritu, laburtu edo moztu edo gitxitu indie nabarmen eta ugari azken aldizen. Alde horretatik, aukera profesional moduen, benetan, nik ez dut hain argi ikusten. Oin, berez, ekimen moduen edo mikro baten aurrien testu bataz eta pantalla aurrien dauela ekitie benetan atsegine da. Ikuste osunien, zuk botatakue sinezgarri egiten dela, hori benetan atsegin garri da. Orduen, norberak erabakiko dau. Batetik, argi euki, kontu zibili, baina bestetik, argi badaukazu eta atsegine ikusten bozue, jotak eta aurrera in. Eskerrik asko, Feliz. Zauei.